Iepe, astearte uztailak 26. Gaurko egunez duela 500 urte, 1522ko uztailaren 26an, Johan Arberoakoa exekutatu zuten Iruñean Espainiarrek, Donibane Garaziko gazteluaren alkaide edo burua. 1512an, Nafarroaren konkista babestu arren, 1521an erresuma berreskuratzeko borroka legitimistarekin bat egin zuen eta traizioa egotzi zioten. Nafarroa berea militarki kontrolatu asmoz, Donibane Garaziko gaztelua setiatu eta azkenik garaitzea lortu zuten espainiarrek, errepresioari ateak zabalduz. Arberoakoak zigorra irakurri ziotenean, jendetzari zuzenduz adierazi zuen bera ez zela traidorea, bere errege-erreginak defendatu baizik ez zuela egin.